Urtero legez, 2019ko egutegia gautegiz arteagako argazki lehiaketako argazkiekin izango da osatua. Aurten, ura arteagan izan da gai nagusia eta kulturretxean sari banaketa ekitaldia izan da. 24 argazki aukeratu dira azkenean, egutegirako, 120 parte hartzaietik gora izan dira eta argazkiak ikusgai daude udaletxean bertan. Igez egin genduen modun, aurton behiten dugu 2019ko egutegiaren aurkezpena. Eta egiten dugu aurkezpena parte hartu duzuen guztion aurrean. Orduan horregatik eskerrik asko parte hartzearen. Ez dugu egin lehiaketa bat, da parte hartze prozesu bat egutegia egiteko. Eta parte hartu duzun guzti hori eskertzeko egiten dugu gaurko ekitaldi hau. Lehenengo bananduko dugu egutegiak, bananduko dugu argazkiak, eta gero pintxo batzu, txakolia por bategaz edo refresko bategaz hartzeko. Da hori, eskerrak emateko zuen parte hartzearen. Egiten dugun aukeraketa, kalendario, egutegi hau egiteko egindan aukeraketa, pertsona bakoitzak aukeraketa desberdin bat egingo zan. Ez dago irabazlerik, benetan ez dago irabazlerik, ez galtzailerik. Egiten dugu egutegi bat, 12 hilabete, 24 argazki. Eta sarize, udaletxen sarize parte hartz horreri da egutegian ataratzen den argazkile ampliautan bakotxantza. Eta gero, egin dugun erakusketa, hor dagoen erakusketa, erregik pasaten direnien, datorren hilien, eroan nengo duzuen, etxera hori, orduan ikiko zuen bi aldiz. Bat hau, gaur eroango duzuena, eta bestea, hor erakusketa amaitzen danien, jaia pasata gero egiterako dugun. Egutegi altekoz 12 argazki handi, eta 12 argazki txiki. Eta zelan egin da aukeraketa? Udaletxeak adjudika dau Ibergrafik enpresa egiteko egutegia. Ibergrafik enpresako diseinadorea izan da aukeratu da bezenak argazkia. Beste donok egingo bazen, beste aukeraketa bat egingo zen. Baina danak dieze politxe. Bai handizek, bai txikizek eta bai ez direnak sartu egutegia. Danak ezin dugu sartun, 24 sartun dugu eta hor 120 argazkin geru dauz. Batzuk eliminat behar diez kalidadea gaitik. Baina beste guztizek danak dispolitzik. Imitaten dut ikusten PowerPointiko proiezin honetan argazki guztizek. Danak diz benetan oso politek. Eta uste dugu udaletxetik erabili beharko dugu zela web horriz jazteko eta horretarako. Eta jaten hasi orduko hori, momentu honetan, enternengo dutzuti argazkize, ez da gortenik, benetan, hau ez da irabazle. Bakarrik, lehenengoa, piloan, lehenengoa dagoena da, gainitxe ondartza. Ez dakit hemen dagoen, bestela, duerako jako etxera, gainitxe ez badau. Eneko idarraga, seguro etorko, ez badago hemen, seguro etorko da momentu batetik bestera hemen dik ibiliko da, baina, hemen izan dugu bai. Enar bardo. Enar ez dut ikusten, baina etxetan bai, orduan. Hau da, enarren argazki publikatzen duguna, eso gero ikusiko duzu. Hau, enarren txar. Eskerrik asko. Alain Noar bezdatorri. Daniel Robredo, edo bere Daniel. Oso politek argazki guztiak. Danielen argazkiak gori ikusiko duzu ez, oso polita danak bai. Bitxor guri arte. Oso polita danak benetan. Zu egutegi arteako egutegia. Gero eta gehiago berro duzu oso polita. Hau aukeratu dago izanatzailea, baina besteak be oso polita. Begoña Simón. Begoña Simón ez dago. Bai, zuran bat. Bale. Simón eta Robredo kalendario osoak. Aitzide.
gero sobre dugu. Etxiberri, eta batez behar ni erratu dira, lehenengo idea izan da lehenengo motxi ekiri. Eta despistain naz, nervizuek eki, baina, zuri, dokaingo. Eki urrutxua. Eki urrutxua da gure parte hartzailerik gaztiena. Eta egutegiaren diseinatzaileak ez dauz hartu ekiren argazki bat. Bi sartu dauz. Eta nik erakutsi gutzutie bat, Segetik, zeniri gustatzen ez delako. Zeniri gustatzen ez delako. Igual, nik aukeratu bane banek ekin dena esango zan ahondizen. Baina batzutan bebai kontu nuki formatu ebai, ez? Kalendario batekon formatuan argaziak horizontalean behar dira ez vertikalean bari. Horren, bueno, hori. Baina, bueno, hau gaurkoa, gurea da parte hartze prozesua, eta eki zure argazki bi dauz guteria. Zoritxonak, oso politxe. Eneko Ibarguen goitia ez dakit dagoen ametik, Eneko Ibarguen goitia ikusten dut hemen argazki bi horri bidekoz, ez dago? Baina Eneko Ibarguen goitiaren 3 argazki dauz egutegian. Aurkeztu da bezan 3. Baitatzen dena horri batek, honek biek vertikal direz, biek sartu bez horri batek. Aitor Aiunti, daude beste gazti, benetan, ikusi PowerPointeko argazki ez, Aitorrek 3 argazki aurkeztu dauz da 3 oso polita. Diseinatzaileak hori aukeratu dugu sartzeko, hori. Aitor zaituak, deko argazki bete gutegian, ez dago hemen Aitor, ez da, heldu eramarako beran. Gogoita laudiz, alestera maitzen dugu, Gema hori arte, Gema be sartu dauz 2. Eta ez dut sartu 3, ez dakiz ergaitik, 3 dizen politxe. Gero entrada que no muchos de esta mente. Vale. Zigor urrestarazu ez dago. Jose Luisek eta NRDP horien argazkia. Oso politak argazkia. Benetan ikusi Jose Luisen argazkia ez oso politak. Bueno, danat ez politek, Josu Goti, parkatu, eskamen beste Josu Goti betau, baina zure, bitu, Josuren argazkiak oso polita be bai. Hor aurkezpenean deko zuz zartuta. Oso polita. Luismi deko argazki bi egutegian. Bueno, argazki bi egutegia, eta gero amaitzen dugun irakusketa hor dauzela. Zuri. Leiden aberanek, deko argazki bat, lehin ez dago hemen, bera iztia. Hau bai bada zapina, hori. Eta Maria Ángeles Basabe. Maria Ángeles argazki politideko aurkezpenan ikusi aldan modun. Eskerrik asko dan hori, etortearren eta parte hartzearren. Eta ospatzeko, hemen hartuko dugu pintxo batzuko.